Ni periko naiz. Eta gaur, itsas bazterretik bueltatxo bat emango dut. Ni perikoren laguna naiz, Joane, txaluparen jabea. Ni olagarroa naiz. Oso paketsua naiz, zirikatzen ez banante. Ni itxas ondoan bizi den monstrua naiz. Pero, ondatzak izena, aspertu egin naiz. Kaira joango naiz. Ea ba, tresna guztiak dituteke. Kainabera, amua, Kaixo Joane. kaixo periko, arrantzara doa bazatoz, janaria sobran daramat goiz osoa pasatzeko. Noski guanoa da, gainera oso barretago itxasua. Motorra piztu eta guazen itxasaldera. Gaurko izean, esnatu naizenean gozean nengoen, eta ez dute zer jan egun guztian. Hau dugu, arrantza egiteko. Itxas monstroa naiz ni, ez dizuet ematen beldurrik. Dauzkat bederatzi begi, honelakorik inoiz ikusi. Hau dugu. Gure lagunek ez zekiten ezer monstruo honetaz, eta konturatu gabe bera bizi zen lekura bertara iritsi ziren. Hau dugu, arrantza egiteko lekurik egokiena. Amuzkiak amuntan jarri, kainabera atzera eta bota indarrez. Itxoin dezagun orain. Eta bokata bat jango bagenu, Erauki, solo matatu, illa. begira zerbait harrapatu dugu, eutzi gogor kainari. Oez, hau zorte txarra, ez dugu etxiko ala ere. Bai hori zer, bota berriro kainabera. Lokurusketiteko bide ederra dago, ezta? Bai, ez da iratzara. Egin dezagun nobizka bat. Zer ikusiko eta bi arrantza hementxe bertan. Ez dute ezagun aukera hau hartuko. Bi arrantzale horiekin. Badakit ondo zertekin. Jango ditu, osoago ezin. Ez ditegingo zabelean min. Zarata bat entzundu, Joane. Zer, begira, kainaberan mugitzen ari da. Egia da, tiren naiz. Zer demontrera, ze zabiltzate lotxagabe horiek? Egen, hau egoera larria. Arrantzaren memenua. Azkai esala zuen iribarroaren baile, bestela, Bai, berea da. hobe horrela, genio txarra du ni. Ege, orain lagunak gara, ezta? Bai, nahi dezue itxasondotik ibili. Ezin dugu, nora hartuko genuke arnasa. Itxasbelarren zati bajan eta ki. Zuri atzetikoaz. Ikusten duzuen itxasontzia aspaldi ondoratu zen. Gertatutakoa badala urre okari zerama. Zer daitezen. Joanekien,